Ongi etorri gaurko Aupan Bata saiora, Zarauzko Arraun Elkartearen programa berrira. Gaurkoan, Xabier Etxaberi elkarrizketa egingo diogu. Badakizue bera dela Zarauzko Arraun Elkartearen 25 urte liburuaren egiletariko bat. Jarraian, infantil eta kadete mailako arraunlariekin solasaldietxoa izango dugu. Eta gaurko programarekin amaitzeko, Gaizka Garmendiaren atal teknikoa eskainiko dizuegu. Kaixo, arratsaldeon, oraingo honetan Xabier Etxaberi dugu hemen, aurreko programa batean Xabier Alberdi izan genuen, eta badakizue bi haue diela Zarauzko Arraun Elkartea 25 urte liburuaren egileak. Arratsaldeon Xabier, eta eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik. Nolatan liburu hau, ze asmorekin egin zenuten liburua? Nahi etorri zaizkiten Arraun Elkartekoak, badakat behaiekin harreman pixkat, gero nahi bali maizu komentatuko dugu hori. Eta, idea batekin zebiltzan, behaiek garbi etzoken nola gauzatu idea hori, etzekien hasieran argazkilekin zerbait egin edo testua sartu baita ere, eta, nahi deitu ziren da proposatu nien argazkilekin batea, testu bat ezartzia eta elkarrizketa bidez, ikuspegi bat ematia Arraun Elkartean. Idea polita, freskura ematen dio liburuari ideia horrek. Eta zu lehen zerbait aipatu duzu, arraunarekin zerrikusiri daukazu edo Zarauzko taldearekin harremaniko badaukazu? Bai, ziarka, ni nahi sekula arraunean ibili, intento batzuk indizkie, baina beste bide batzutatik ibili naiz. Baina nire inguruan, nire bianaiak Aitor eta Ibon urte askoan ibili dira. Ibon baina azidea gaina berriro. Eta nire bianaiak ibili dialako, gure aitare presidente izan zen, bolara batean presidentzien urte asko eman ditu. Orduan harreman handia daukazu. Orduan eskapatzeko genukan erresa. Eta esan zienian, ingo aldezu Xabier, eta, onartu ginen egite hori. Oso hurbiletik beti etxien tare, bakizu arraunlaiak dauden tokian, beti haien dietak etanak sufritze ditu eta haien muriak eta holaxe izan da. Eta zuk zer nahi izan duzu esplikatu liburu honetan? Nik nahi izan etena da ikuspegi bat eman, eta ez nahiz juneztare kontabilizatzea zenbat bandera edo zenbat gauza irabazi edo, horiek saltze dira tarteka. Baina gehiago nahi izan dut, hortikan jaso, ia Arraun Elkarteak, bai arraunlaiai eta bai herriai ze eskaini dien, zer daukan behaiek esateko. Bera, polita ideia. Eta laguntza beharko zenuen, norbaite lagundu dizu liburua egiten, elkarrizketak jendearekin? Bai, talde bat osatu zen, presidentzian ibilitako jendeakin bat ipat, hor inguruan batzuk dabiltzanak eta bestek ibili dienak, eta haiek lagundu zien jendea biltzen. Esan behar da, elkarrizketak izan diela presidentia egindakoa, gari diferenteko presidentia egindakoa. Orduan kronologikoa da, baina nola baite, garai bakoitzian presidente beha kontatzeu bere garaian gauza importantenak edo nola izan dian. Eta baitare badaude presidente bakoitzakin batea, edo arraunlai bat, edo entrenadore izan dako bat, eta orduan horiei egindako elkarrizketak dia oinarria. Eta hauek talde honen lagundu zian, jende honekin hitz egiten, behaiek etortze zian, eta informazio ateatzen, da, giro... Harremanak izan dituzu. Harreman honian, informazio hori hartzen. Eta dokumentazioa lortzeko nola lortu duzu dokumentazioa? Alde batetikan, esan da bezala elkarrizketak izan dira, iturri nagusiena, eta gero beti etxean eukide apoio handia, nire anaiak horri bilita, bai argazki aldetik, bai informazio aldetik, edozein kontraste egiteko, asko joetek egiten, naia eta aitak emandako etxean bertan. Gero esan behar da, argazki aldetikan,
argazki aldetikan hor funtsezko izan dela Ramon Serrasek emandako argazkia, beak utzitako argazkiak. Beak bazitun lehendikan batzuk eta gero kontxako estropadak diela eta horri intzun nolako reportaje moduko bat eta egia zan asko irabazi du liburuak. Egia zan, osagai, zakit irabazi, baina osagai polita dela, testuei ere bere garrantzia kendu gabe. Esan beharra baita ere aurreneko zatila histori moduan da ona edo arraunaz aparte itxas giroko eta molla giroko atal hori Xabier Alberdi espezialista da hortan da alde hortatik informazio politak daudela iruditzen zait. Tandem egokia osatu duzue, bi Xabierrek. Bai, ondo moldatu geha, bai. Eta liburua aipatzen nahi gehala, liburu hori badakit batzordekideen artean banatu zenutela, bazkideen artean, ezta? Oker espana, eta salgai jartzeko asmori badezue edo? Bai, asmoa badao. Hori lehengo udaran uste atea zala ja bazkide bakoitzai bat eman zitzakola, eta oain beste tramite batzuk egin ditugu lege aldetik handa hori hobeto jartzeko, eta asmoa dao, pentsatzen laster batien izango dela, hemengo Zarauzko liburu dendetan jartzekoa. Bira, oso ondo. Egokia. Neuk irakurri da liburua eta egia esan, aurkezle lanetan nahi naiz, baina ezan irakurle moduan oso atsegina izan dela niretzat irakurtzea, eta oso estiloa freskua eta bisila daukala. Benetan interesgarria. Bai, egia da, asmoa behintzat bazala, arraun girotik aparteko jendiaren nolabait, jende horrek ikustu aletzia, hori intentzioa. Hori da, hain zuzen hortik egin itzan. Pentsatu gazunez, askoitierra izanik, Urola ibaian, oindik ez dugu olako probaik egin, hemen txazautu denik. Badia lehorrekuak, hola tolosan da izan dira, rainiru batean denak eta. Harrapatuko ditugu eta urrengo programa baten elkarrizketak egingo izkilegu hoiei ere. Xabier, gaurko zauze izan da dana, mila esker, berriro ere, eta zuei urrengora arte. Hona hemen infantil eta kadete mailako arraunlariak. Infantilen entrenatzailea Ibon Aldabaldetruk dugu, eta kadeteena Angel Odriozola. Gu infantil mailako arraunlariak gea, ni Manol Eizagirre da bea Iraitz Kordero. Zuek, infantil mailako mutilok, zein izan dira lortu dituzuen emaitzik txalogarrienak? Ligako 7. jardunaldian Getaiko estropan lortutako trofeua. Lehenengoak genula, kostapeda hori joan horretik. Gero ere bai Gipuzkoako txapelketan laugarren genuen da Euskadikoan de bai. Nolatan hasi zineten arraunean? Ni deporte bat bilatzen hasi nintzen da, futbola eta honeketzin konbetitzen da. Imanolek esan zian behin probatzeko eta hori da, probatu nun da, guztatzen zitzaian, galitu naiz. Kirolba nahi nunin da enekin zeba, da hasi nintzen arraunean probatzeko da, gero guztau zitzaiten da, jarretu nu. Kirol gogorra alda? Hombre, zerbait gogorra baina aguantatzea. Zer nahiago duzue arraunean? Ibaian ala itsaso zabalean ibili? Itsaso zabalean hobeto, olatuak egin da. Gora eta bera jutezea, itsasoan ibaian berri izan lasai eta gehienetan da. Ez da, olatu igan ez da ezer ez ezo. Zaila alda arraunean ikasten? Ez teknika eta ikasi berituzu, baina geho demorakin. Berdin alda baborrekoa edo estriborrekoa izatea? Zerbait ezberdina da, baina jendeak geho biletatik goitzea da eta... Ikasi arte. Nola izaten dira entrenamenduak? Astian 4 aldiz eta gutxi gora bera ordu bete uretan. Etortze beha, aldatze da eta hori, eta ureta, bolta eta etxea. Dena ez da tostako arrauna. Aulki mugikorrean ere ikasteko eta lehiatzeko aukera ere badute. Eskiz modalitatean Imanol Gipuzkoako txapelketarako prestatzen. Gehiago nahi dote eta ikon volumena
da vueltak eman, bang, bang, nakabu bako, dantzan, dantzan. Bueno, gu Zarauzko Arraun Elkarteko kadete mutila gara. Iñigo González Etxabarri, Ander. Hola. Iñigo Izagirre, Angel Mari eta Javi. Bateletako emaitzak nolakoak izan dira? Bueno, ligan hasteko jende gutxi izan gara, beraz emaitza oso onak ez ditugu lortu. Baina, beno, horri ibili gara, hainbat tanda ere irabazi ahal izan ditugu. Gipuzkoako txapelketan berriz 7. emaitza lortu genuen, eta bestalde Euskadiko txapelketan ere ibili gara. Arrauna gogorra da? Azken fine, oso gogorra itaz, ni debatxoetan hasi nintzen, segitu nutzi nun, debatxe irun berriz hasi nintzen, bi aste nintun da berriz utzi nun, eta debatxe lauen hogain berriz hasi naiz, eta ja urte bat ingo laizer. Eta azken finen gogorraz, teknika ikastia bastante kostatzeu, eta gero pixuan eta problemak, batelian ibiltzeko pixua bastante jetxi behar da. Eta gero betikoa, eskuko zauriak, ipurdikoa, eta bastante sufritza. Hombre, gero aldeon batzuk ebazkaz, Liga Gipuzkoan da danez, herri asko ezautzea, eta gero gaina Banko Mobilian dare lehengortian frantzira eta junginean da herriak eta asko ezagutu genituen. Gero alde, pixka bat ikasi berdana da denbora kudeatzen, nola denbora asko kentzen arraunak ikasteko eta denbora kudeatzen jakin berda da, lortze bazu lasai ibiltzea eskolan da arraunian batea. Gogori balduzue aulki mugikorretan ibiltzeko? Hombre, gogua bakau, baina eske faltadana jendia da. Egon ginean getaiko batzuk initzeiten behaiekin batea ateatzia barrenek agun da. Azkenian ez ulortu ateatzia getaikoakin, baina, bueno, gogua barrenek agun ateatzeko eta gure ustez, nola jende gutxi da ibiltzean da, ondo ibiltze baginean, emaitza hona lortuko genitun. Hori oratortzea zer da, abenturatxoa? Bueno, trenean, ezakit, etiketa pasa berdat, pagatu inberda, baina, bueno, beti lagunak intzatoz. Guzo, etortzea, ezakit. Gero, askotan, igual, entrenore trenen etortzea, gero etortzea presioa sartzen, azkar muitzeko, aldatzeko, baina, bueno, ezakit. Da, gain gaina udaraldean, beti bizikletan etortzea lasai, así que problema ikan ez da hor, alde hortan. Lagunek zer esaten dizuete arraunean ibiltzeagatik? Alde batetik erotuta dela, neguan da, platanita utxian ibiltzea Donostiko itxasuan da, erotuta dela da, baina, bueno, azkeneako guztua, sentitzea olako gauzak esatezkizuen nian, eta ondo. Zaila alda arraunean ikastea? Hasieran ni leheno sentitzen bezala kriston gogorra, baina denbora pixkat eskintzen bai oso, azkenian teknika ikastezu, jasko zerrezu ite zaizu, gaur ja muskulotein hartzen dezu, eta ja tope ondo, eta tope lasai ibiltzea, baina aurrena den pasientzi pixka batekin hartu behar da, eta ez da edozer gauza bezala, gitarra bezala, ez da hartu, eta horrengo gunean ja ondo ibiltzea, ez, urte batzuk eskenio berzaizke, arraun nahi berdin. Ze pasatzen da neskekin, ez aldira arraunera etortzen? Pena, azkenean ikusten ditugu klub guztiak, eta denak neskakin, eta azte genian hemen entrenatzen ikusten ditugu hori joko klubeko neskak arraunean, eta, bueno, pixkat penagarri, ikustia Zarautzeko jendea ikustezu eta neskat, eta arraunean ez da ibiltzen, eta ez dezu inor ikusten. Jendea ere neskai izan dugu etortzeko lasai, probatzeko gintzat, ez dakit, baina ez dakit.
Zarauzko neskak izango, pija xamarrako, ez dakit. Neskak animatu, Ea maia. Animatu zaitezte. Bagoaz Gaizka Garmendiaren atal teknikoarekin. Ongi etorri Aupa Enbata programako atal honetara. Gaurko atal honetan pixka bat arrauna ikuspegi tekniko batetik jorratuko dugu. Arrauna aipatze deunean zarauztar gehienok eta Urola kostako inguruko jende guztiak zuzenean trainerua interpretatze dugu arrauna izango balitz bezala, baina arrauna trainerua baino gauza askoz gehiago da. Arraunaren barruan aipatu behar da bi arraunketa mota desberdin daudela, batetik tostako arrauna, zarautzen gehien bat praktikatzeana, eta zarautzen bezala Getarian eta Zumaian, eta bestetik daka aulki mugikorra. Aulki mugikorra gehien bat horion praktikatzea, naiz eta gainontzeko guztiok ere gure herrian alegintzegean praktikatzen. Tostako arraunak bereziki 3 ontzi mota aipatuko genituzke. Batetik trainerua dakau, hemen ikuste dugunez. Trainerua da geure kostaldeko ontzirik esanguratsuena, 13 arraunari daramatza eta patroi bat edo lemazain bat. Bere historia beste atal batean aipatuta dauna arren, esango genuke sardina arrantzarako eta toaiarako erabiltzala bereziki ontzi hau, eta horregatik jende ugariz osatuta dago indar asko behartzalako. Traineruaz gain, urrungo ontzia izango genukena, hemen dakaun beste ontzi hau da eta da batela. Batela ere gure kostaldian oso esanguratsua enbarkazioa da, askoz txikiagoa, arinagoa, eta moila inguruan ibiltzeko prestatutako ontzia da. Batel batek 4 arraunari daramatza eta lemazain edo patroi bat. Eta hirugarrenik, txapelketetan gaur egun erabiltzean beste ontzi bat, trainerila izango litzateke. Trainerilak 6 arraunari osatuta dago eta patroi edo lemazain bat. Aipatu behar da, trainerila ez dela ontzi tradizionala, orain dela 60 bat urte inguru, trainerua osatzeko jenderik ez, eta horretarako hainbat elkartetan sortutako ontzi bada